Hasi da finala, Jaun Andreok. Aimarren sakea luzea, gaiztoa eta erantzunik gabe geratu da. Bat eta huts aurretik Olaizola bigarrena. Sakea ona izan da. Eramateko ondo atazaio ezkarpaten. Alere eramatekoa bai. Bat eta huts, txapeldun aurretik. Aurrera joateko mehatxua egin du lehenbizikoan Irujok, oraingoan ez. Laburxeagoa eta hobeto irtena eta errestoa benetan bikaina. Bostera. Aimarrek arriskatu, eraman eta tanto. Ikaragarria izan da. Ikaragarria izan da benetan, Aimarrek ezin hobeto ireki duelako. Nola zen posible hori harrapatzea, Josean. Harrapatu eta bildu. Harrigarri, iritsi, pelotorta iristea, fenomenon eskutan bakarri zeo. Harrigarri izan dek eta gero gaina txapa gainen oia suertea, iritsi eta txapa gainen jarri eta gurutzatzea. Baina biltzeko asko zailagoa baita. Hemen ikusiko jo. Nondik abiatu den? Harrigarri, Nolabait eramatea, bale, baina biltzeko indar gehiago eman behar zaio oraindik. Eskuz, tenisean, edozein jokotan, justu heldutakoan zailagoa da gurutzatzea. Eta bai, txapagainean izatea, suertearen kontua ere bada, baina harritzeko izan da nola iritsi den. Nik enuen inundik ere espero iritsi behartuenik. Xabier eta pilota berarekin segituko dute, astean zehar ere esan zuen, Olaizolarenak ere gustatzen zitzaizkiola eta pilota ez dute aldatu. Olaizolaren pilota kantxan, baina sakea Irujok. Lauan pumpa. Eskuinez erantzuteko moduan izan da. Aimar eta ederki erantzun dio. Indartsu Irujo. Ongi Aimar ere. Deja da. Harrapatu Aimarrek. Atzera buruz gain. Hau tanto ikusgarri, Pelote motza izan depende oso ona, gero dejada nahiko ona. Bote zuzena nahintziok, gero iritsianen behartuta, iritsiek Aimar eta ezin pasa, eta gero sotamanoz beak Irujo pasatziok. Hemen ikusten dek, hor behartuta iristen dek. Nahiko agindu Aimarrek ere, baina gero lurrean ikusi du eta arriskatu gabeko sotamano bat buruz gain pasatuz. Hau tanto ona, pelotak adaskoztik izan baina ona. 2-1, Irujo aurretik. Eta dirua orain hasiera baino nabarmentxeago. 40.000. Irujoren sakea, hor bi pilotariak. Zatitutako irudi polito honetan. Gehiago gurutzatu du sake hau, erreboteko zulotik, eraman Aimarrek, erki gainera. Atzera. Aukerako Irujorentzat. Eta tanto. Golpe handia dauka mutilonek. Aimarrek eta ondo indik baina arte, induna, Bai, Aimarrek ez dik ezertan utxe egin. Zerrestoke bikainek eta pelote hone ondo, baina horretzuan ez zerritxeko baina. Pasa intziok eta... Eta hasten zehar esan deuna. Irujo favorito dek, golpe gehiago usteulako eta usteunak hasieran bintzat bentajatzeuek. Gauzeko ondo inezkio, bentaja hundiezek. Ondo inbehar da, Aimarren kontra ondo inbehar azizek. Guai arte ikusian, Aimarre jokatzeko zego eta joku ikeragarri zaudet. Pelota ikeragarri edo. Baina irabazi egin behartzaio. Irabazi behartzaio. Iazko finalaren lehen zatian ikusi genuen Aimar lekuzkanpo, baina hori oso utxitan gertatzen da. Normalean Aimarrek berea eman egiten du. Sake hau luze egia.
Eraman Aimarrek. Erabat gozatu, Aimarrek bai, airez jarri da Irujo. Tantoa bukatzera joan da, eta txapapera joan zaio, 2 eta 3. Gehiegi arriskatu du hor Irujok. Aimarren bigarren tantoa. Badoa Goizuterra. Gurutzatua. Errestoa oso ona, airearen bila Aimar. Gantxoa zoragarria. Iruna. Hau ere oso tantona. 3 pilotak da besterik ez, baina nolakoak. Aimarren sakea luzea ona, eramatea. Etzen gutxi. Eta oso ongi eraman du. Baina gero airez jarri da eta zer nolako gantxoa. Horrek esan nahi babazeuk, epa. Hasieratik hasita. Aimarrek, bedo haiek, BZ-ak aprobetxatu beharrezkola peloteo bat behakin buruz zula nahi. Lehen gurten untzuna, lehen gurten gaizki ikusi dutunen errematat. Beti izan dio Irujok aukera hundu imantzizkola, baina behak ikeragarri asmatu zin. Eta ez du nahi dula behakin pelote bat ez duela nahi. Berak ere ez duela luzea nahi partida. Beak arrisku hartu beharra euskela partidu irabazteko. Deja da, eraman Aimarrek Irujoren aukera eta buruz gain. Eta Irujo jokatu duen tanto ere benetan aipagarria izan da. Sake errestoa zazpira, urrengo pilotakarekin tantoa menpean hartzera pasatu da. Gero egin duen deja da harrapatzeko modukoa, baina bihurria izan da. Eta Aimarrek jaso du, baina kentzerik ez du izan. Eta bigarren aldiz buruz gain pasatu dio pilota. 4 eta 3. Partida azkarra doa. Biak ere erasorako preste etorri dira. Irujok bere erasorako grina hori, berezko sen hori gaur ere erakutsiko zuela bagenekien. Baina Aimarrek ere ikusi duzue. Sake bueltan airearen bila jo duela behintzat. Eta ez da harritzekoa partida hasiera bizkorra izatea. Zer esan beharruan, Josean? Ez esatenin lehen gurten etekin handia teraziola. Beti izatetek Irujok etzula jokatu etzula asmoatu, baina behak ikeragarri Aimarrek asmoatu zin, ez? Arriskun ia partidu galduta ikusi zuen, sakea eta errematea junuen, da erremate ikeragarri intzin, da denak asmoatu, asko asmoatu. Hau ez zen beste munduko sakea indartsua, bai, Irujoren sakea beti izaten da indartsua. Baina ezker horman ongi irten eta eraman beharrekoa zuen Aimarrek. Ez du eraman 2 tantoz aurretik Iberoko pilotaria. Ez dieutxi Aimarrek. Bana egin dute sakez, hau ere eramatekoa. Oso larri eraman du. Ormabikoa igarri egin dio Aimarrek eta orain berak buruz gain. Iarri talo. Ez zuen unbait espero Irujok Aimar iritsiko zenik, baina oso garbia izan da jokaldia. Aimar zuzenean ere joan da. Eta oraingoan harrapatu eta pilota buruz gain pasa dion aurkariari. Aimar olaizola izan da, hemen txeuzue. Hor gelditze gaina, ez da gabiturein. Bertan geratu da bai. 4 eta 5. Sakea berreskuratu du Aimarrek eta pilota aldatu nahi du. Hemen txeuzue.
bederatzi gintze, 29 pilotak da besterik ez. Bai, batik bat iruko, beti bezala, askotan bezala gauzak azkarritia gustatzen zaio, doa ikeragarrizkik. Eta presak gehitxo, han ezkergantxo hau, lautarrituko hauena, ez eramatea eta austea, txapagainen puskatzea jundek, oain deja dago bipa eta aukera errezena, bipa eta garbie, eta Aimarrez baita, beste pekautari batzu bezala. Hankaz bistez, iristeana eta iritsi eta pasa intziok. Partida berdintzeko aukera Aimarrentzat, gure lehiaketan parte hartu nahi duzueneok, deitu 806 post bat, 7 bat bederatzira, edo bidali mezua 7 amaikara, 600 euro irabazteko aukera. Eta jokaldi ditekenen gainea landutako tantoa balima, bakik, ez aiz abitzen, baino fresko haunen sake bueltan da zuzen jutea iz. Eta jakina, oraindik oso fresko daude biak. Ongi irten zaio Irujori, errestoa oso indartsua bai, baina gora, Bosna Jaun Andreok. Bat eta huts, Olaizola irabazten, bana, 3 eta 1, Irujo aurretik, Iruna, 5 eta 3, Irujo aurretik, Bosna orain. Ezker Orman, errestoa aulagoa, lautik Aimarrek ederki atzeratu du primeran, jaso Irujok, etzen da erresak. Hori ez du gozatu Aimarrek, eta ezin jaso Juan Martínez de Irujok. 6 eta 5. Aurrekoa ederki gozatu du Goizutarrak primeran. Urrengoa ez, baina indarrean irten zaio eskutik. Partida hasiera hori bai, benetan ikaragarria izan da eta oso ongi eraman du. Partida hasiera lehenbiziko tantoak oso onak izan dira, orain erdipordikoak ere ikusten ari gara. Aurrera doa Irujo, lehenbiziko aldiz. Ezkerra irez erantzun dio Aimarren sakeari. Atzera Goizutarra, ongi. Erki Aimar. Primeran Irujo, 6-tik 6-ra. Ezkerre Sotamano, jartzera joan da. Eta orain eman dio. Ongi Aimar ere oso indartsu, ematera joan da, eta eman dio. Tantoa joatzera idena. Indartsu Goizutarra. Aukera izan dezake, deja da, ez osona. Irujok ere ez du behar bezala jo. Orain arteko tantorik horrena, eman dio, Aimarrek ere indarra eman aizion eta utxe gintu. Harrigarri izan de tantok, eta egoain erakutsi bi pelotarik, ze gai, ze doaiek, gauzkean, harrigarri. Bai defensan, bai ataken, ze pelotak eraman bagarrik ez, eman gainea, eman, Atzeneko, Irujok atzeneko aurreko, txokotitxokoa nola mandion airez. Ezkerra airez. Hau izan da orain arteko tantorik piloteatuena, 18 pilotaka da, azkenean Irujok etenaldia eskatu du, iragarkiak.
lehenbiziko etenaldia hause izan dute. Donostiako Atano hirugarrenean gaituzue. Arratsaldeko 6:30 jo eta minutu bat. Seina doaz. Laugarren aldiz ados dira. Eta sakea Juan Martínez de Irujorentzat. Errealizazioko lankideok mesedez interkoma itxi ezazue bestela erotu egingo gara eta. Eskerrik asko. Irujoren sakea. Eta Aimarren erantzuna, arro egia. Biagari dituk ezker horma gehiagirekin ateratzen. Eta motzegi, Iruko behintzat. Aimar luzegi sakatzen nahi, luzesio sakatzen nahi, baina Iruko gaur ez teke asmoatzen nahi gehiagi. Oaingo indartsu, baina aukera motz eta ezkerpa eta gehitxokin. Eramateko pelota hauen. Belokiren aurka. Sartzaio pixka bat eta gora gutzaio, baina... Belokiren aurka sekulako abiadura eman zion eta sake benetan bortitzak eta pozoinez beteak atera zituen. Gaur orain arte horretan ez du asko asmatu. 7 eta 6. Gaiztoagoa da. Eraman ordea Aimarrek, meritu handiko errestoa. Irujo. Zartako bikaina. Ez zina Aimarrek. 7an edo 7 eta laurdenean baztertu egin zaio. Beraz, hortik kalkula ezazuen horazioan pilota hori. Errebote garbi-garbia izango zen. 8 eta 6 favorito aurretik. Baina iaz asko zalde handiagoarekin ibili zen eta gero galdu egin zuen. Eta dirua ere jakina, Aimarren aldeko dirua gero eta beherago, orain 300.000 har daitezke, edo behintzat hori ari dira eskaintzen azpitik. Onartzen dute. 30 euni, horixe da, une honetan benetako dirua. Hau gehiago gurutzatutakoa, ongi irten zaio Aimarri eta primeran erantzun dio. Atzera Irujo. Deja da, rapatzeko moduko Aimarrek. Irujo oso indartsu, Aimarrek eraman. Sekulako eman dio horrere. Aimar boleaz. Ongi, oso ongi. Bostera. Deja da txapara joan zaio Irujori. Oso ondo botatakoa izan da. Aimarrek ez zeukan horri bisterik. Baina txapak salatu du Irujoren ondar pilotakalaren okerkikia. 7 eta 8. Sekulakoak eman dizkio, hor batez ere Aimar aurre xamarrean zeukala, ezkerraire bat izan da ikustekoa. Baina azkenean dena alde zeukala. Txapara joan zaio jokaldia Irujori. Tantoa bikain izan du, ikeragarri, gauza harrigarri ikusituk. Baina ez esan, arrisko handik hartzeizkik, Irujok eta Aimar hortzekean, leharrin da, zeitzea batzekean, dejadauna izan da, baina txapara duzeo, suerte txarrare bai. Josean orain arte ikusitakoarekin partida bete-betea dagoela ikusten duk, eta dirua nabarmenduala ere, lehenaz gain. Bai, baina izan dituk, agintzen aidek, gaurre, Irujo, gehiotan agintzen, da gehiotan agintzeunak, geho atzeneko esan detena hasieran. Gauzek ondo inezkeo bentaja hundie hasieran. Baina hiru bat izan dizki, jokaldi ezkargantxoue, geho bipateue, oaigo deja dau, hor zehatutuna, hankasartunako suerte falta izan duna, nahikena. Gai entzentzuno asko zaundio izate bat zeukean. Baina Aimarre erakusten ari den pelota ikeragarri, ala. Sake gurutzatua. Ezkerrez errestoa oso na, Aimar sotamano, erki gurutzatuz. Eta ezin ezerregin Irujo. Oso pilota zaila zuen. Aimarren sotamanoa. Irujoren sotamanoak izaten duen
Distirari gabea, baina pilota oso gaizto jarri du. Ezin gaiztoago. Eta Aimarre gustatzen aizatek, erabakik hartzen da lotxagabe eta ikusten dek beak arrisku hartu gara euskela partidua aurreaten nahi bali mau eta arpegi ematen eta lotxagabe eta ikaripare ikusten dit, Atera du Aimarrek, sake gaiztoa da hori, ongi erantzun dio Irujok. Olaizola. Irujoren bolea oso ona. Oso atzera Aimarrek, beste bolea bat. Berriz ere atzera, geixago gurutzatuz orain. Ezkerre saietxetik ongi Irujo ere, beste tantoko hor bat. Orain Sotamano, baina ez nahi bezain eroso. Bolea Irujo. Osatu gabe Aimar. Jaso Goizutarra. Irujo. Ireki baina igarri egin dio Aimarrek. Eta tantoa Goizutarrarentzat. Irujo agindu du. Baina Aimarrek eraman eta azkenean igarri eta pasa. Hoi Aimarre bestetatik diferentea, horrek antzeman iritsi eta pasa entzio. Zenbait behandu abituko guen, ez zuen jarriko, ez zuen antzemango, baina horrek posturekin antzeman ziok eta jo baino lehenago abituek eta gero burun gain pasa. Orain harteko tantorik piloteatuena, lehen 18 bat izan da. Bakarra. Luze xamarra orain artekoan, 18koa, orain honek 19 izan ditu, bat gehiago. Eta ez daukagu iragarkietara jotzerik, ez baitira eseri. Eta eseri ezkero minutu terdi edo 2 minutuko etenaldia ziurtatzen digute, baina bestela ez daukagu iragarkietara jotzerik. Ze iritzi ote du Xabier Ladiz Galartzak. Ladiz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Partidu ederra ikusten ari gara, ezta? Oso gogorra eta intentsitateko partidua dok eta hemen ez dago ezer garbik. Pilotakada asko ez tantu bakoitzean, baina pilotakada biziak bai. Bai, ala da. Olaizola hasi da Irujon joko egitea, ez de pelotean sartu nahi eta di uste dut baina arte oso ongiaten zaiola gauzek. Gozatu asko partiduarekin da nok. Eskerrik asko. Ladiz Galartza. Itxapel irabazi zituen Ladiz handiak buruz buru. Eta beste final mordoska bat galdu. Aurretik da Olaizola. Irujok aurrera egin du. Eta nahikoa egin du gero horrela eramatea. Aimarrek ez du bat ere gozatu. Txarrea. Kanpora joan zaio hori. Oraingo tantoa ez du oso nahi izan Aimarrek. Sakea bai, gurutzatu. Norbaitek Irujo airearen bila zioala ohartarazi balu bezala, bestela gehiegi gurutzatutakoa. Botez erantzuteko zaizegoela pentsatu ezkero, gehiegi gurutzatutakoa sakea zen. Norbaitek abisua pasatu izan balio bezala atera du. Gero hurrengo pilotakadan aukera aparta izan du, baina ez du aprobetxatu eta azkenengo honetan tantoa bukatzera joan da. Eta kanpora joan zaio. Eta ba, ikusten da Aimarren taktika ez dela orain arte ikusi izan dioguna eta ez dela gaur ere espero genuena. Aimarrek partidak landu luzatu nahi izaten dituela aipatzen dugu beti eta alaxe izan da beti. Aurtengo buruzburukoan ere alaxe egin ditu lanak, baina gaur ez, Irujoaren aurka berak ere erasokor jokatu beharra duela sinetsita etorri da eta erasorako aukerak aprobetxatzen, ez beti aprobetxatzen, baina behintzat saiatzen bai. Bai, eta guain arte oso resulta una mantzio batzeneko pelota juntzaio, tanto bukatzea juntaik eta kanpoa jo gaian zen, guain arte zea una maten aitzaio, Bederatzina, bana iruna, bosna seina, zortzina, bederatzina orain. 6. aldiz, ados jaun Andreok ados.
Lauan Pumpa. Luze oraingoa, erdira, ez da pasarik, Aimarrek eraman. Osongi. Sotamano goizutarra. Irujo deja da kaskarra. Aimarrek atzera arrotuz. Ongi Irujo, goleaz. Eraman Aimarrek aurrera egin du Irujo, atzera. Eta tanto, oso tanto nahasia. Era bat gogo beteen hauena. Mire ez, Irujoke presaka jokatzen. Gauzek azkarrik jauztan zaio, azkarregi. Horre dauzken doa egin, dena zeuke. Zirte dozarte egina izan ditu gauzak, etenaldia eskatu du Aimar Olaizolak, iragarkiak. Zazpiak 16 minutu gutxi, Donostiako Atano hirugarrenean. Irujo Kamar, Olaizola bigarrenak 9 sakea Iberoko pilotariarentzat. Ez da tanto ona izan azkenengoa. Erabat nahasia, presak aritu dira Irujo bereziki, baina azkenean berak eskuratu du tantoa. Aimarrek eman dio pilota. Pumpa gaizki egin dio Zabalera. Kanpoa. Eta Aimarren erantzuna kanpora. Ez da sake ona izan inola ere. Ez da gustatzen nahi, gaur Irujo nola gastatzen zehatzen nahi da. Azkenengo honetan, badik aitzakiatxo bat. Pilotak Moteak, Zabalera moteak, egin dio Pumpa. Eta gorputzetik urrundu egin zaio, gehiegi urrundu, eta horregatik biltziarekin konformatu behar izan du begira. Hor esente urrundu zaio, eta nahikoa egin du. Baina bestela ez, Haidek, 2 metro motza bateatzen. Hau, 6 gondi botea, eta hor bat zegoen oendi. Atzera Irujo Gidarsu. Aukera Garbia orain. Gaitzeko pilotaka da. Jaso Aimarrek. Atzera berriz ere gurutzatuz orain. Ezin Olaizola. Oide, nik Irujo hola ikusi nahi nik. Aukera honetan da biharrego pelotaka da hirugarrego ez bipa eta ez deja data. Gauz erabaki errezak, gauz errezak iten. 10garrenean bota dezala, nahi badu. Bazau goitzea ordean. Eta gaurre doa ikeragarrik eta gauza harrigarrika gutxizki baino oain arte bintza presaka jokatu, presa hundikin. Erabaki okerrak hartuz. Aurretik doa Olaizola. 3 tantoz aurretik. Azken laurak berak egin baititu. 9 eta 8 galtzen joan eta gero, orain 3 tantoz aurretik eta sakea berak. Hau luzeseagoa. Aimarrek eraman, arazorik gabe.
Olaizola. Osongi gozatuz eta arrotuz. Irujoren bolea, ona. Hori ez da inbeste gozatu Aimarrek. Ormabiak harrapatuko aldu ez. Ez que gauz harri-harri gehi duzuk, Hola zehatuzkio, gio harri pizasi galtzen den da zean baino. Ez que... Baiguare, Nire abiatu egin da Aimar, baina hor atzera jotzen haste baldima da, buruz gain pasatzeko ahala dauka. Eta biak zaintzea ez da posible. Da efektua oso nahi zandek, ondo hartu dit, ondo mantzio. 13 eta 9. Aimarrek ez du etenaldirik eskatu nahi. Zintzurra bustitzera etorri da ordea, eta bide batez oinetakoen zola ere bai. Fernando Sotera hirugarren epailea begirada zorrotzez hor dauka. Orain eskatu du etenaldia Aimarrek, beraz esertzera atoz, iragarkientzat azkenengo tartea. Amairu eta 9 Irujoren sakea. Sakea Zabalera oraingoan, laburrago eta Aimarren erantzuna gora. Kirintzio gaurrak ajundek. Ikusi dik, atzeleko momentuan atzea indik, Aimarrek eta Zabale aterazio. Eta sake hori beti izaten de garrizkutsu, hor gerri iritsi eta gerri biken sartu zion, baina gora. Doktore sartu dio baina gehisko aukeran. Partida bukatu arte gehiago etenaldirik egin beharrik ez daukagu. Iragarkiekiko zorrak kitatu ditugu. Atera du Irujok sakea, haure gurutzatua. Aimarrek erantzun aula, txokoan deja da ederki. Aldea gero eta handiagoa. 15 eta 9 une honetan 6 tantoz aurretik da Juan Martínez de Irujo, favoritoa. Eta Xavier, Patxi eugi daukate mentxe pare-parean. Patxi, arratzaldeon. Arratzaldeon. ¿Se ha roto el partido? Bueno, tiene toda la pinta, ¿no? Irujo está muy centrado, está muy bien, está haciendo mucho mal con el saque y además está jugando bien. Lo que pasa es que te digo, esta última parte yo creo que está haciendo mucho mal con el saque. Tus partidos, tus finales con Velotti eran clásicos, pero esto se está convirtiendo también en un clásico. Sí, yo creo que hoy en día tanto Aimar como Irujo hay una diferencia bastante grande con el resto y si tienen suerte con las lesiones yo creo que estarán un tiempo ahí. Aquí, Patxi, eskerrik asko. Zuri. Horixe behar, lesiorik ez izatea. Bestela, puntaren puntan behar lukete bi pilotari hauek luzaroan. Sakez lau egin ditu Irujok, Oskarnaren biladoa. Gaiztoa dau. Erantzuna aparta benetan. Labur geratu zaio, ez du behar bezala gozatu, Aimarre gutxiago. Kanpora joan zaio Goizutarrari. Gero eta zulo handiagoa. Asierrek berriz ere deitu egin dio Aimarri eta berriz ere etenaldia eskatu du. Joxan Tolosa, atzo 3. eta 4. postua erabakitzeko partida jokatu zitean.
Sebastian Gonzálezek eta Ruben Belokik, eta lapurtarrak xehetu egin zian Beloki. Bai, hirugarren da laugarren puestoko partu hau etzai ginoi behin gustatu ez pelotari eta ez da pelota zalaie, etzi grazia hundikin, ikusminik ez sortzen. Eta Sebastian González erakutsi zinatzen gora dikoala, ikasten ari dela, atzere gustau ditzaken, botea eta behin baino gehiago kantxan ibiliz, botea behin baino gehiago gozatuz, eta pelotak da latzak emanez, ondo bukatuz, ondo bukatuzin baino Ruben Belokire hotz triste eta sakek restatzen da gaizki biluen, hauko zulo gutzizkin denak, eta nik Ruben ez zaiak gustatu. Sebastian bai, gauze gondo itzizkin, bika jintzizkin, eta pasara hundi emantzua Rubenei. Beraz, aurtengo buruzburuko txapelketan, laugarren Beloki, hirugarren Sebastian González, orain txapelduna eta txapeldun ordea geratzen zaizkigu erabakitzeko. Zazpitan dozaurretik da, Irujo. Atera du, laburregia hau ere, eraman Aimarrek, ongi. Deja da oso arroa. Aimarren aukera. Oso ongi gozatu du eta gurutzatu, Irujo atzera etorri eta eutsi. Aimar bila doa, arroegi utzi du, baina nahikoa. Arro xamar utzi du, baina Irujo gerregoteko zulotik joan behar izan du. Eta iristerik ez. 10 eta 16. Eta oraingoan ere, Irujoren erabaki oker batek eman dio ekimena Beharri pare, Olaizola bigarrenari. presa hundikin, Fedei pare, aukera honatzana. Eta iaz ere alde handiarekin joan eta gero alakoxe pare bat erabaki okerren ondoren. Gaur indizkik, gaur mordoska izkikia, ez bat, Bai, gaur ere hankasartze taktikoak desente egin ditu. Mordoska. Ez baizu, baina aukera ona urrutitik eta gainea kontrario hor daukela, Fedeik egin gainea oso altu ikusteala. Tanto hasi berrin. Eta zerbait hobetzeko baldin badu, horixe Joxan, dejadak. Aurten alaren ikuste hobeto goiten aidek, baina lehen guztetita ikasindik, dejadarik, baina hortan hartu behar zuen. Aimarren sakea, Irujok Sotamanoz erantzun dio, seiter dira Sotamanoa. Beste dejada bat, txapara joan zaio, hau etzen hain gaizki egina ere, Aimarrak ez dut uste hor iristerik izango zuenik. Baina tantoa dominatzea pasa eta segitu. Baina presa gehiagiz. Dejadak ikera balio erdipurrikoa izan dare, kontra jo nekatzekenen, lana inazte jo genen. Freskoa hon bitarte, dejada oso ona izan behar. Itolarri batean jokatzen baitu mutilonek. Presa hundik jokatzeik. Eta aukera asko eman dio Aimarri. Bostanturen aldearekin doa, baina aukera asko eman dio Aimarri. Oraingoan berriz ere aurrera doa. Oraingoan txapa bera joan zaio, 12 eta 16. Iaz alderik handiena 9 tanturena izan zen. 15 eta 6 aurretik izan genuen Irujo. Eta gero 18an geratu zen. Gaur 16 eta 9 joan da. 7 tantu zaintzinetik izan dugu. Iberoko pilotaria. Alde hori pixka bat murriztu du goizutarrak. Puska bat ere bai. 4 tantura jarri da Aimar. Eta aspaldian Irujok asko zankasartzen gutxiago egin du. Ginekako txapelketan ere bai, buruzburukoan ere orain arte oso hankasartze gutxi, baina gaur mordoska darama. Oraingoan atzean geratu da Irujo, sake gurutzatua. Eraman Juanek. Gaiztoa da hori oso, jaso ordea. Bebetik, Erki, Olaizola. Du gozatu, leku txarrera joan zaio. Txapa bera, 13 eta 16. Aimarrek berak ere hor gozatu gabeak eta desente izan ditu, 4 eta 5. Txonkatile oker botatzola zetorrek. Eta Juan Martínez de Irujo orain errenka dator aldageletara. Errepikapenean ikusiko dugu zer gertatu zaion. Aimarrek ez du gozatu. Gero Aimarren atzetik bueltan ibili behar izan du. Goizutarrak ez zeugan ezer egiterik noski.
eta horrez du ematen ezer apartekorik gertatu denik, baina Hemen lehen aurretik eskatu zio, epailei, barua sartzea badauken. Sarreran garbi funden, txokatik gehi. Okar botatzeula. Erren nabarmena ikusi diogu Irujori. Ez aldu ezer izango. Ez alda partida baldintzatuko duen lesiorik izango. Txikiena dela ere. Amairu eta 16, azken lautantoak Olaizolarentzat. Atzo beste final bat izan zen. Bigarren mailako buruz-burukoaren finala. Iker Arretxezen favorito. Naiz eta Asier Berasaluze bederatzigarrenaren sakeak errespeto handia sartu. Sakez asko egin beharko zituela uste genuen Arretxeri irabazteko, baina 5 bakarrik eginda irabazi egin zion. Bai, eta gora junden mutin joi, atzetik lehen hasi zanen, oso motz, baina ikasi ni denbo gutxin. Eta azkeko medikoa arkatu Josean gure egin dugu. Bueno, ¿qué has visto ahí dentro? Arratsaldeon, se ha hecho un pequeño esguince en el tobillo derecho. Parece que no le ha dado demasiada importancia, le molesta la torsión, pero no hemos vendado todavía. Vamos a ver si se le va pasando. No parece que sea nada importante. Eskerrik asko, zaragatik. Jose Mari Urrutia, aspeko mediku zerbitzuen burua. Olaizolaren sakea, aurrera doa berriz ere Irujo. Beldurra zer den ez dakionek, Sotamano erantzun dio, bostera. Ongi Aimar, orain gozatzen. Sotamano, Aimar bera ere, leku txarrera berriz Irujori, eraman. Ezkerreire, beldurgarria, seiraino. Piloteoan biak. Gora joan zaio Aimarri. Irujo tantoa menpean hartzera pilotakada gutxitan pasatzen da, batzutan bakarra aski izaten du, orain honetan bizpairu behar izan ditu, baina bizkarra erresamar erakusten dio. Da hoi alde ikeragarri, mano. Oide dena, ia. Baina gero hankasartze teknikoekin aukerak ematen baldin badizkio. Partidu sartzen hundek, erabat, Aimar. 16 eta 9koaren ondoren Aimarrek lau tanto jarraian egin eta 3 tantura etortzea zerk ekarri du. Gehien bat, Irujok emandako aukerek. Labur ateratakoa, Aimarrek eraman. Pilotaka da bikaina, jaso goizutarra. Erra. Aimarrek eraman larri, Ormabiak eta tanto. 18garrena Irujorentzat, Irujoren keinuak. Barneko su hori. Eman da. Astinduta. 5 tantoz aurretik, alde handia da, partida oso aurreratua baita. Aimar bere lana ondo egiten ari da, Franco Pollegi jokatzen ari da, bere aukerak baliatzen. Baina agindu Irujok agintzen du. Beste jo bat dauka, beste bizitasun bat ematen dio jokoari. Ondarkintze honetan ere gaitzeko pilotakadak jo ditu. Eta menpean hartu eta gero egin du oraingo jokaldi hau. Hor, gainera gibelera begiratu du. Aurkaria nun otezen jakiteko. Juanen sakea. Hau luzeago. Eraman ordea Aimarrek, bikain goizutarra. Atzera Irujok, boleaz jaso Aimarrek. Juan, txokoan deja da ederki. Ormabikoaren beldurtzen Aimar, zabalerantza egin dituen 2 pausoak, baina inakua txokoan.
Iraupen gutxien gustatu zaidan Irujo gaurko hause da. Okerrik gehien gaur egin baitu. Baina bigarren txapela gertuago du. Biak dira pilotari harrigarriak, goi mailakoak. Lauterdiko txapela Aimarrena da. Binakako aurrelari txapelduna Juan Martínez de Irujo da. Bietako batentzat izango da aurtengo buruz buruko txapela handia. Etzi beteko dira 3 urte Juan Martínez de Irujok profesional mailan debuta egin zuenetik. 3 urte 2 egun gutxitan, Binaka 3 final jokatu ditu, 2 irabazi eta bakarra galdu, eta buruz buru 3. finala hau du. Aurrekoetan lehenbiziko irabazi, 2. galdu eta 3. ongi bideratua du emaitzari dagokionez. Zeinek pentsa, Josean, halako arribitxirik aurkitu zitekeenik, hain denbora gutxian historiaren orrialderik distiratsuenak idatziko zituen pilotari bat aurki zitekeenik. Horrek esan nahi badi, bea pelotai harrigarri dela, fenomeno handi badala, izar ikeragarri badala. Gaian zen hori ez da posible, hori ezinezko badek. Bi enpresak ibili zituen Mutilonen atzetik, biek nahi zitean beren enpresarako, baina inogetzin pentsatzen olako pelotari izango zanik. Nork pentsa alakorik. Pizka berandu torritakoa. 19 eta 13 Irujoren sakea, erdikoa. Aimarren erantzuna aparta, oso ona. Zabaletik Goizutarrak eraman eta gurutzatu. Orain ere tantoa bukatzera joan da Irujo eta txapapera joan zaio. 14 eta 19, presa gehiagiz horrere. Aimarren pilotaka da ongi bildua izan da, baina 6 erdira etorri eta botez jotzeko inolako zailtasunik ez zuen. Ezker horma 3 terdi lauan jo, 4 terdian pumpa egin, eta 6 terditik erraz jotzekoa. Ez da erraz ulertzekoa, jokatzeko modu horrekin halako eraginkortasuna lortzea, baina datuak hor daude. 3 urte ez oraindik. 6. finala eta 4. txapela eskuratzeko aukera, baina ez da partida amaitu. Kasu. Aimar Olaizola berriz 4 txapel ditu, buruz buru bat, oraindik ere berea dena. Partida hau 22 iritsi arte Aimar da buruz buruko txapelduna, eta 4 terdian irabaziak beste 3 baditu. Aimarren sakea, Irujo berriz ere aurrera doa. Mutilonen kuraia harrigarria da. Ezker horman ongi irten zaio, baina gaizkilo du Irujo. Amabost eta 19. 3 tanto falta ditu batek. 7 besteak. Baina sakea Aimarrentzat, eta hori garrantzitsua da. Berriz ere aurrera Irujo. Orain laburrago, ezker sotamano erantzun dio Irujo. Dena postura guzti. Labur geratu zaio, gaizki, Aimarrek atzera. Gainean da, Olaizola, aukerakoa.
Eutsi Juanek, Airez, Irujo, Aimar, Airez, Irujo iritsi baina ezin jaso. 16. Aimarrentzat eta erne partida oraindik ere bizirik dago eta etenaldia eskatu du Jokin Etxanizek, Juan Martínez de Irujoren botileroak. Lehen behar bezala aipatzerik ez diago izan, atzoko finala, bigarren mailakoa, usan esaten ari nintzen, gora egin duela Berasaluze 9. Ba, eta nahasi izan nuen, eta ez garritzekoa, Berasaluze joku hori joku azkarretik edeke, baina sakatu ikera garritzeulako. Eta gero sake bueltare aprobetsatzen guztatzen zaio, bai ezker gantxoz, eta motxen da hor, bai boleaz dejadaz azkarra, eta biurri edek, eta hor mina hundi ditzen dit, baina gero utxunek ebazauzkek eta atzo ikusituen, da Fernando semea ere ondo restatu zin, baina gero arek edekadakin datzin gehiagi asmoatu, estu aldilatza, batu estu eta zea izanuen hasi, eta atzenen, beraz hau zen suerte pixka batek edibaz izin, oita bana indageo. Pakito Arriaran, gustatzen altzaizu partidua, gustatzen ari zaizu partidua, gustatzen partidua. Baina revolto zue dau, Horrek Irujok emozio utoltzo. Emozio momitzela horrek Irujok. Ausarta da, valientea da. Ba, mofte, baina bestie ondo da bella, Bestie ondo da bella. Egin guzu pronostiko bat. Ondio, gerotxu hau. Gerotxo bukatu egingo da. Ba, orduntxe zamutut, orduntxe. Eskerrik asko. Pepe Arriaran, Jose Arriaran estimatua. Arrasateko adiskidea. Pilotako jakinsuetako bat. Sake libreko azken txapelduna. Herriz ere aurrera Irujo. Gurutzatutako sakea, ezkerrez eraman. Atzera Aimarren hori ere gurutzatua. Oso indartsu. Sotamanoa gainean eta suerte ikaragarriarekin tantoa Aimarrentzat. Aldea jaten ari da Goizutarra. 17 eta 19. Beste bat eskatzen dute hor Goizutarraren jarraitzaileek. Beste 5 behar ditu. Irujo, hau gaizki jotako Sotamanoa, hutsa handia egin du. Baina gainean izan da eta hori baietzegoela eramaterik. Eta honek arrisku ikaragarria dauka Jaun Andreok. Sekulakoa. Horrengoan atzean geratu da Irujo. Ezker Orman irten zaio eta errestoa oso ona. Oso ona, 6 dira. Sotaman orain. Era gozatu gabe. Aimar. Ezker Sotamanoa Irujo. Ezkerra airea. Aimarrek. Beste ezkerra aire bat. Oraingoan txapapera joan zaio Aimarri. Bata bestearen atzetik. Lauzpabost pilotakada izan dira. Airez joak. Baina nola gozatu pelotakada guzti. Ezinezkoa, balda gizar ritmon jokatzen ari dien. Ezker gantxo Sotamanoz. Denboi pare, arrasatzeko. Eta jartzeko askotan. 20 eta 17 balio handia zuen hondarkintzeak. Aldimaleko pilotakada gio ditu Irujok. Airez, Aimarrek berak ere badaki Hemen galanta mantzio, Aimarrek. dituen denekin jo behar duela eta horre handia eman dio. Azkenengo horrek ordea txapapera alde egin dio. Aurrekoaren antzekoa, aurreko kintzean tantoa bereganatzeko balio izan dionaren antzekoa. Orduan utxak tantoa eman dio, oraingoan txapapera joan zaio. Hogei eta 17. 214 pilotaka da. Aimarrek 5 etenaldiak agortu ditu. Gehiago atsedenaldirik ez dezake eska. 20 banan izan ezik. Hor dituzte Olaizola anaiak, Kasier eta Aimar. Gehienetan bezala. Aimar jokoan eta Asier aholku emaile.
Aspalditxeko partez, sakea Irujorentzat izango da. Lau egin ditu. Sakerik honen zuenak esango nuke eraman gabe utzi dituela Aimarrek. Bai. Zailek, oso zailek eraman dizkik, eta erreza, zakea behin ez dugu, erreza izaten baina. Aimarrek aurrera joateko keinua bai, baina atzean geratu da. Hau ez zaile, baina eharki bildudik. Eraman. Patxi Ruizek eta urrunago jartzen dituzte errestoak, baina Aimarrek eraman. Zailak ere bai. Hogeita bat garrena Juan Martínez de Irujorentzat. Hogeita bat eta 17, hau ere gaitzeko pilotaka da izan da. Zen olako ziba eman dio. Ai, itxezin behar, botillero ikusi, horrea jo beharrin, horrea, baina. Hori Etxanizi esate alperri da. Etxanizek albalu, berak joko luke, baina Etxanizek ezin du egin alakorik. Egin dezakeena bera da. Eta hor dotore asko egin du. Azken tantoa falta zaio Irujori. Binakakoaz gain buruz buruko txapela ere berea izan dadin. Ondar sakea izango du, ez zait iruditzen pasarik egingo duenik, urruti dabil zazpiko arrastotik. Hauxe, behar da gehien urbildu dena. Eta ez du eranbaterik izan Aimarrek. 22 eta 17 mutil hau historia idazten ari da. Historie, bea bakarrik ez, Aimarre bai, Bik historia idazten ari ditu. Eta guain bi, suerte bali baue, lesiok eta suerte bali baue, final hau askotan ikusiko gula uste. Bi mailako pelotaria tateatzea oso zaile dut. Bi ditu bikera. Eta biak batera. Eta bik batea. Biak aldi berean, aro berean tokatu ez palira, batek amartxapen irabaziko zituzken. Lasai Koldo, denbora badaukagu, lasai hartu. Hartu lasai Koldo, zeurea duzu, baina... Ez, momentu honetan bere aitarena da. Beno, eman diezaiola besarkada bat. Aita ikaragarri sufritzen duen gizona da, bera ere odol berokoa. Lasai Koldo, zurea aurki izango duzu, gizu lehentasuna duzula. Eta pasada gehixea horrekin harrapatzeko posibilitatea izango duzu, aurrera. No ha sido un gran partido, pero lo importante es la victoria y eres nuevamente campeón. Pues sí, no he jugado a gusto, estaba agarrado todo el partido. Mira que me ha costado mucho ganar, ¿no? Ha sido un partido bueno, pero bueno, lo importante es la victoria. Siempre se dice que es difícil ganar la Aimar y hoy se ha vuelto a demostrar. Pues sí, no. Aimar no regala nada. Pero de muy completo y hay que desbordarle para ganarle, ¿no? Pero bueno, yo creo que él tampoco se ha podido quedar con poder porque los dos no hemos hecho un buen partido. Tendrás tiempo de hacer tu propio análisis, pero la verdad es que no has acertado con las dejadas. Bueno, no, he tenido más suerte con las chapas, ¿no? Pero bueno, hemos ganado igual, lo que importa. Decía Xavier Euskitze que esto se está convirtiendo en un clásico ya. Bueno, ojalá sea un clásico, será porque llego yo y Aimar a todas las finales, ¿no? Pero bueno, vamos a vivir esto que más adelante ya veremos. Bueno, Juan, norentzako da txapela hau. Bueno, pues para toda esta gente que está aquí, ¿no? Que para mis padres, para mi novia, para todos los que me dicen y también pues me quiero acordar de mi amiga Juli, ¿no? Que por desgracia pues aquí no puede estar viéndome. Que no te aburras de ganar, que no te aburras de ganar. Pero, muchas gracias. Eskerrik asko, Juan. Juan Martínez de Irujo, buruz buruko, binakako eta buruz buruko txapelduna. Sasoi beteko mutila, pilotari ikuskarria, eta gaur bererik eman espaldi madu ere, txapela berea du, urtean bat besterik ez dute banatzen, eta bigarrena badu, 3 urte eskas profesionaletan daramatzalarik, bada zerbait. Hori historian sekula ez du inork lortu, Irujo da oraingoz behintzat, hori lortu duen bakarra, eta aurki izango da podiumaren goreneko koskan. Berari dagokion horretan. Donostiako alkate jauna, Odone Lortza, Jose Juan González Txabarri, aldu nagusia, Gipuzkoako aldu nagusia, Miren Azkarate, Jaurlaritzako sailburu eta bozeramalea. Hau esek dira gaur saribanak eta zarturatuko diren agintariak. Eta gero tarte bat dugunean, Aimar Olaizola ere harrapatuko dugu, zikaratu. Aimar aurten ere 3 finaletan sartu da. Lauterdikoa irabazi,
gero binaka eta buruz buru hiru jorekin egin du topo eta ezin izan ditu horiek irabazi, baina hiru finaletan izan da. Torneoak irabazi ditu. Irabazitako partiden bataz bestekoa, portzentaia ez sinestekoa da. Eta hiru joren txapelei, lorpenei, oraindik ere balio handiagoa ematen die Aimarren kontra irabaziak izateak. Eta txapelaren parte txiki bat, eta gero esan bezala izango dugu Aimarrekin egiteko aukera, baina bueno, nik uste dut Jokinena ere bada parte txiki bat. Zorionak? Bai, bueno, baina meritoa ni beti esaten dut pelotariena dala, eta bai Aimarre merezi izan, baina bueno, Juanek ere bai, ez? Eta azkenian, bueno, Juanen aldera erori da partido gogorra izen da, Uz batzuk egon dira, baina ni uste normala dela, olako giroekin eta olako egun baten, uz batzuk egotea normala da. Esaten nuen, txapelaren parte txiki bat, zurea bazela, gaur inoiz baino lan gehiago egin behar izan duzulako aurkitik, gure ustez. Bueno, ez dakit, azkenean, bueno, berak estimatzen badu, ondo dago, ez? Baina, bueno, ni saiatu naiz berari lasaitzen, naiz da ni urduri egon, baina batez ere nahi naban partidotik berak ez ateratzea, ez? Ez aldo gehiago arriskatu? Ez aldo gehiago arriskatu gehiago? Bueno, eske Juanen jokoa badakigu nolakoa dan, ez? Jendea esango du, ikusitxan nola ematen dutzen pelotai, gehiago ez saiatzea, ez? Eman da, eman. Baina Juanen jokoa hori da, ez? Eta askotan lortzen du tanto asko eta izugarrizko tantoa horregatik, ez? Eskerrik asko. Vale, venga. Jokin Etxaniz, Aspeko zuzendari teknikoa eta hiru joren botileroa. Txapel mordoska lortzen ari da Jokin. Zaldi hona baitu, lasterketa honetarako. Hiru joren aldeko pankartak batzuk, gehienak esango nuke. Aimarren aldekoak ere baziren, hau Aimar eutsi zapelari dioen bat. Eta sari banaketari ekin diote, lehen da bizi, Lore Sorta ederbana. Lauterdikoa geratzen zaio, Josean, lauterdikoan erakustea dituen doainak. Berak hainbestekorik duenik ez dik sinesten, baina asko gaitu hori pentsatzen dugunak. Ni dena zeuket, baina falta zaiona egin manoan hori erakustea momentu askotan. Jokukera euki eta pazientzi pixka bat, lan haiteko pazientzia segi, gauzak azkarrikia guztatzen zaio, eta lauterdin haustea gehiago kostatzen dik eta lan gehiago inberdi, baina doa dena zezket, lauterdin dituko. Hemen dituzue, bi pilotari handi hauek, Astore Etxearen diseinu berriekin. Hiru koloretako kamisetak, zuria ere tartean da eta gero gorria sorbaldan ilunago Aimarrena, hiru jorena sorbaldan argiagoa, oso diseinu politak dira. Hemendik aurrera maiz ikusiko ditugu. González Txabarri jaunak eman dio. Gipuzkoako aldun nagusiak. Bere trofeoa. Oroigarria. Hiru jori. Bestela ere oroituko zaio baina. Eta orain txapela Donostiako alkate jaunak. Odon Elortzak ezarriko dio buruan. Hemen txeuzue. Txapeldunak zapela eskatzen du.